Egun berezia izango da larunbatekoa bera-bera eskubaloi taldearentzat, izan ere, Rokasa Kanari handian mendean hartuz gero, Espainiako Liga poltsikoan izango lukete donostiarrek historian lehenengo aldiz. Deskantsatuak gaude, partio importantea guretza bereien baino, eta bueno, ikusiko dugu, pentsatzen dugu momentu enten, momentu honean gaudela, ondo jolasten, sendo eta nik uste poderioz. Norgehiagoka historiko hau gainera taldeko bi kidek bidebietan jokatuko duten azkena izango da. Eider Rubio zentralak eta Reyes Carrera entrenatzaileak urte askoren ondoren bera-bera utzi egingo baitute denboraldia amaieran. Ilusio askorekin, nervio pila bat, sentsazio pila bat dira, liga jolasten nahi gehan, nire azkeneko partida da etxean, eta hori, supongo izango ditu dela emozio pila bat. Momentuz nahiko lan badaukagu asmatzen nola irabazi partidua ez. Baina argi dago, bai berarentzat eta bai niretzat partido espeziala izango da ez. Azken partidua hemen, gure bizitza nolabait aldatu ingo da, bintzate asteburuko dinamikak, eta bueno, partido espeziala. Bera-berak puntu bakarreko aldea du sailkapenean Elche bigarren sailkatuarekiko, eta 3 puntura du larunbateko arerioa Rokasa. Hau irabaziz gero, donostiarrek azken jardunaldian nahikoa izango lukete sailkapeneko azkenaren kantxan berdinketa lortzearekin, klubaren historiako lehenengo liga eskuratzeko. Bera-bera, larunbatan bertan izan liteke txapeldun Rokasaren kontrakoan gailendu eta Eltsek alkobendasi irabazterik lortuko ez balu. Donostiarrek ordea nahiago dute bestei begira ez egon. Eltsek galtzen badu, hobe, asko zela zailago, baina lehenengoa guk irabazi behar dugu, hori da garrantzitsuena, ez? Bueno, gure partioan zentratu behar geha, zen nik uste partidon bat egiten badegu gure eskutan dagoela, beti egongo geha pizka pendiente, ez? Baina gehien bat gure partioan zentratuko geha eta gero ikusiko da, ez? Bera-bera eta Rokasa Kanari handia bitan aritu dira elkarren kontra aurtengo denboraldian. Ligan, joaneko partidan, 20 eta 26 nagusitu ziren Reyes Carreraren neskak eta Erreginaren kopako finalean 25 eta 24 gogotik sufrituta lortu zuten garaipena donostiarrek. Hala ere, larunbatekoa guztiz partida ezberdina izango da. Azkenean beti izaten da, partida guztiak desberdina izaten diela. Bi alditan jolastu dugu beraien kontra, eta nik uste bi partido horiek nahiko desberdin izan du diela, bai lehenengo bueltan eta bai kopako finala oso partido desberdin. Aurreko bi partido horiek nahaztuta larunbateko bateako dela, ez? Larunbatean 7etan Bidebeitako kiroldegian jokatuko da Ilalabiziko norgehiagoka. Irabazi eta liga eskuratuz gero, historiako lehen liga titulua izango litzateke bera-beraentzat. Taldea utziko dutenak agurtzeko modu aparta. Hola bukatzea ametsa bezala dela, ez da? Espero dut jende pila bat etortzea, oso garrantzitsua da guretzako partidu hau, eta espero dut jende etortzea animatzea, ez?